Jordi Sánchez, anz eko presidente hoiak txio batean esan dakoa. Oso gutxi deskansatu dugu. Izan ere, atzo, bosgarren epaiketa eguna, gaueko amarrak arte luzatu zen ia, eta akusatuak berriro itzuli dira gaur goizean ona, gorenera, ba goizeko bederatziak inguruan. Martxenak, Manuel Martxenak, ba bizkortu egindu prozesua, atzo esan bezala amarrak arte egon ziren, eta bere intentzioa da akusatu guztiek gaur bukatzea haien deklarazioak ala aste artean lekukoekin hasteko hau da politikariekin hasteko. Defentsako abokatuetako batek lengoan esan zigunez, epaiketa batean kontzeptu antagonikoak dira azkartasuna eta bermen zaintza. Baina Martxenak, Manuel Martxenak, epai buruak, ba azkartasunaren aldeko autua egin duela dirudi gaur, seigarren epaiketa egunean, jada deklaratu du santibilak, enpresa kontxeiari zenak, urriaren hogeita zazpiaren bezperan deklaratu eh, dimisio eman zuenak, barkatu, eta orain Jordi Sánchez ari da deklaratzen. Gero, deklaratzekoak dira, Jordi Kuixart Omnium Kulturaleko presidentea, eta baita Karma Forkadel Kataluniako parlamentuko presidente kargu gabetua. Horren arira, deklarazio guztietan errepikatzen ari den gauza bat. Deklara, eh, akusatuetako batek bere deklarazioa bukatzean, hitza hartzen du Olga Arderiuk, forkadelen abokatuak, eta galdetzen dio akusatuari ea forkadel egontzen generalitatearen bilera haietan. Orain arte erantzuna beti ezetz izan da. Santibilak ere hori nabarmendu du, ezetz. Forkadeli Jordi Sánchezzi eta Kuixarti ez bezala, bilari ez diote matxina da delitua egozten. Bilari leporatzen dizkioten delituak dira, desobedientzia eta diru publikoaren erabilera bidegabea. Bilak titular batzuk eman ditu bere deklarazioan, eta nabarmendu du adibidez, urriaren bataren ondoren, ba, ez da bai sortu zela mugimendu independentistaren barruan, erreferendum A edo erreferendumaren emaitza kudeatzeko orduan, ez? Nabarmendu du gainera, etxita utzi zuela kargoa. Azpimarratu du bilak, ba, tira, beti e, hauzitegi konstituzionalaren ebazpenak errespetatu zituela eta Junkerasek esandakoaren kontrara bilak esan du Madrilen eta Girenalitatearen artean beti egontzela negoziazio bat, baina bi aldeak etzirela izan adostasun batera iristeko gai. Eta beste titular bat ere mandu bilak eta esan du agian orain denbora pasata ba, orduan hartutako erabakiak, irail urri, e, urri hartan hartutako erabakiak berriro berrikusiko lituzketela. Carles Campuzano, PDKT Espainiako Kongresuko liderra elkarrizketatuko dugu, galdetuko diogu epaiketaz, apiriaren oita zortziko hautezkundeez, herri hautezkundeez, Junts per Catalunya, PDKT eta Kridaren artean sortutako, izenarekin sortutako, ez da horri buruz, balizko negoziazio ez, elkarrizketa hori igandean argitaratuko dugu.